Peio, ez dakit inguruko lagunek eta zer esaten dizuete, Bueno, lagunek ezer gutxi. Lagunak hor daude lagunak direlako. Eta azkenean gu elkartzen gara afaltzeko, eta normalen ez dugu hitz egiten igual geure bizitzetaz, geure lanaz, eta normalan ez asko. Eta babesa ematen dizute, zure erabakia dena delakoarekin bat datoz, eta hori gauza polita da, hori dira lagunak, eta bueno, kuriosetaz ere galdetzen dituzte asuntoak, eta bueno, baina rollo ona, babesa eta gehien bat hori, babestua sentitzea, eta hori polita da. Zurain gainerak, bueno, ez dakit, behar bada gehiegi ere zure betiko lagunekin ez zara elkartuko, ez da diot Londresen kasten ari zarelako edo? Hori da, han nabilelako, baina bueno, elkartzen naizenean askoz intensoagoa da. Azkena etorri nintzen besterik gabe, binakako finala ikustera, eurekin Bilbora joateko. Etorri zinen pelota partidura? Noski. Bai? Bai. Nire kuadrillako bate jolasten zuen, igual horre. No. Bai, Joseba Ezkurdia jokatzen zuen. Joseba Ezkurdia zure kuadrillakoa da? Bai, mina. Eta etorri zinen Londrestik Joseba ikustera. Hortara, eta kuadrilla guztia, eta denak gosaritik, bazkaria, denak elkarrekin. Horrari gara, ospakizuneko argazkiak eta ikusten. Epa! Pello Josebarekin. Londrestik propio azken bisita egin duzu, bueno, oraingo hau kenduta, aurrekoa behintzat binakako fina. Eta zer moduz, partiduan? Zer esango dizudanik? Poz-pozik. Txapelarekin etxera eta kriston irrifarra. Joseba ere pozi dago, edo? Bai? Argita garbi. Guazen ari galdetzera, gure dator Joseba Ezkurdia! Binakako txapelduna. Eta noski, Pelloren kuadrillako. Ez da esan bez. Ongi etorri, eskerrik asko etortzeatik, Joseba. Jarri, Pelloren aldabenean lasai. Bera Londrestik etorri zen zure finala ikustera propio, eta gaur Joseba etorri da propio, bazuei, ez dakit agur esatera edo, baina bai zuei ere eskerrak ematera edo, ze zuek ere, Joseba, imaginatzen dut Pelloren lagunak izan da eta gertutik jarraituko zenutela bendetaren ibilbidea, ez da? Bai, azkenean, 10 urte hauetan, aldugunean behintzat joan izan gara kontzertutara, ongi pasatzera. Eta ez dago, ez da, eskerrak eman besterik ez, egin duten lanagatik, izan diren bezalakoak izateagatik. Eta mugitu duten guztia oso egin dutela eta hemendik horrela sortu dena. Nor da, galdera bat biok, nor da noren fanago? Nor da noren jarraitzaileago? Peio dago flipatuta, Ibatu dizkigute gauzatxo batzuk. Baina, aurrera Joseba Ezkurdia horrego moda frontoian, suposatzen dut, ostia, hordik. Joseba Ezkurdia, bai, etorri da gaur zuei, sorpresa txikia. Fanago, ez dakit, nik uste dut, ni bere fan handiagoan. Bai? Bueno, berari musika ere asko gustatzen zaio, Anekdotaren bat edo, badugu, ni oroitzen naiz, os grazia asko egiten dit, hau kontatu dezaket? Hori esan da, kontatu egin behar diguzu, ja. Josebak musikari handi bat du barruan, eta musika asko gustatzen zaio, hori egia da. Baina, badu, sensibilitate berezi bat musikarekin, ez? Eta esan edian, ez, kotxean gindua zela, eta oroitzen naiz berak askotan txistu egiten duela, da eskeguk negar egiten dugu, nola egiten duen txistu. Nola? Beste tonoren batean edo. Abestu ere da. Osa, barrua badauka, baina kanpora ez zaio. Hori da, ez da irteten, ez da gizter pasatzen den horre bide. Gustatuko litea guke Josebaren inguruko horrelako gauzak gehiago eta jakitea. Ezkurdia, bihar gauean zer zaude, soliatuta edo? Bueno, zehose badugu egiteko, baina, a ber. Hartuko zenuke tarte bat, guretzako horrela? Ez da egiten. Galdera batzuk eta ingo izkizugu eta bideo batzuk erakutsi eta... Galdera errazak. Ez dakizkizunik ez dizu aletuko, bez, lasai, zorionak emateko zure txapelagatik eta... Bale, orduan bai. Bai? Bai. Bihar gure kaxan? Fijo, venga, bai, Joseba Ezkurdia! Eta orain gainera, Josebak zuei eskerrak eta orain zuek ere pixkat Josebari onaino etorri izanagatik eskerrak emateko. Joko diguzue Josebarekin harreman oso zuzena daukan kantu bat, edo? Inongo zalantzarik gabe, prest. Unkituko gara, baina... Gainera, adarra hemen dagoenez, eta Joseba musikari hona denez... Zegaiztua! Jotzeko dugu adarra eta... Adarra bekiz dengo. Lehen da bizti motiliak, bendeta, beti da plazer batzuekin hitz egitea, benetan. Eskerrik asko 10 urte hauengatik, eskerrik asko gaur gure kaxan izateagatik, eta eskerrik asko denagatik. Lanetxe zarete, benetan. Mila esker, benetan, hau pazuek. Pello, igual, abestia azkeneko kantua jo aurretik esan beharko genuke lotura Josebarekin zergati daukan, ez da? Bai, bueno, abesti hau
azkenean abestiak idazten ditugunean, da, bueno, urteak aurrera joan ala, nire kasuan mintzat gehiago izan da, azkenean abestiak pertsonalagoak dira, eta azkenean zuk barruan duzun atera behar baduzu, modu batera edo bestera zure bizitza kontatzen ari zara, edo beste batzurekiko duzun erlazioa, edo dena delakoa, eta guk Josebaren karrera jarraitu dugu oso hurbiletik, eta guk izan dugu ilusio bat, txapelarekin itzuli ginen aurrekoan, baina igual ni bera baina ilusionatu banegoen, kasi pasada bada. Gu bizi dugu hori kuadrillan da guretzat, eta herri osoak, arbizu guztiak bizitzen du hola, eta inguruan, hemen bendetako kideek ere, Joseba jarraitzen dute, hau finalean aurrean zegoen ere, han egon zen, eta oso berezia da. Orduan heltzen da momentu bat, nik nire puntua nola gehitu diezaioket, nola babestu dezaket pixka bat bada ere, Josebari, eta, azkenean nik musikaria naiz, eta abesti bat idatzi nion, berari eskaini nion, berari erakutsi nion, lehenengoa entzun zuena bere izan zen, horre Arbizuko San Juango ermitan, polita izan zen ura, eta gero ja bendetarekin atera genuen, daia Euskal Herri guztiak ezagutu zuen, baina bai, dezia. Pozik egongo zara edo, Joseba? Bai, oso pozik. Olako gauzak entzun da. Bihar gurekin Joseba Ezkurdia, gaur zuekin orain zuzenean Bendeta taldea. 2018an agur, baina gaur hemen! Eskerrik asko Mogila. Bina musika ginarte. Denon harri bitxia Irribarre ura piztean Eta hortzak estutzean Herri honek batu gaitu bidean Gaztetako ametxekin borrokan Hitz hauek idatzi ditu zuretzat Zurekin batera daude bihotz zurratuentzat Hemen gaituzu betiko Hemen gaituzu betiko Hemen gaituzu ez da ritatik eskutara Ta hemen gaituzu betiko honetan Bakarrik ez dauzela Denon ingerra eskuetan Kemena bihotzien Herri hone batu gaitu bidean Gaztetako ametxekin borrokan Hitz hauek idatzi ditu zuretzat Zurekin batera dauden bihotz urratuentzat Hemen gaituzu betiko Hemen gaituzu betiko Hemen gaituzu ez da ritatik eskutara Ta hemen gaituzu betiko Gogorrekin herria irekin Gogorrekin kaletan ikusi begitako distitari gaituzu betiko Hemen gaituzu betiko Hemen gaituzu ez da ritatik eskutara Ta hemen gaituzu betiko Hemen gaituzu betiko
hemen gaituzu betiko. Hemen gaituzu ez da harritatik eskutara, ta hemen gaituzu betiko.